Kaixo, egunon, Ekain Rojo nauzue, eta bideo honen bitartez egingo duguna da, aste honetan online irakaskuntza tartean edo egin beharrak azaldu, eta baita ere Michael Billiken artikuluari buruzko gida batzuk eman. Izan ere, hor daukazue, hau izango duzue, aste honetan, asteazkenetik igandera online irakaskuntzan egin beharreko lanen multzoa nolabait. Printzipioz eta dena foroan, eskuragai egelan dagoen foroan egin beharreko gauzez ornituko da. Batetik artikulu akademikoa irakurri beharko duzue, Michael Billikena, egelan eskuragai daukazuena, 1988koa da, bere liburu Banal Nationalism liburutik ateratako artikulu akademikoa da, non bere teoriak egiten dituena da gehiago sintetizatu edo liburu mardul horretan zegoen teoria oso artikulu akademikoan sintetizatuta datorren, eta gazteleraz den neurrian interesgarria da guretzat. Orduan, aurkezpen honetan daukazuena da artikuluaren moduko artikulu akademikoaren gida bat, horren bitartez ere egingo dugu aste honetan, klasean nazionalismo banalaz aztertutakoa pixka bat, labur bildu eta enfasia jarri horren bitartez ere puntu nagusietan, eta horren bitartez bazuei eskatuko zaizuena da ondoren foroan ekarpen batzuk egitea, eta ekarpen horiek egongo dira oinarrituta edo ekarpen horien nolakotasuna aurkezpen honen amaieran azalduko dut. Hori da, orduan, hori esan da goazen aurrera bideo honekin edo aurkezpen honekin. Orduan, abiapuntuan, kontuan izan behar dezu, abiapuntu moduan daukazuela Michael Billikek nazionalismoari buruz daukan enfokea edo abiapuntua kontuan hartu behar dela. Artikulu horretan eta oroar nazionalismo banalaren bere teorizazioan daukadan ikuspuntua, ez? Hori da kontuan hartu behar dezuena. Abiapuntua, nazionalismoa, estatu-nazio mundua reproduzitzen duen ideologia sinesmen eta praktika eta rutinen multzoa da. Hori da kontuan hartu behar dezuena. Estatu-nazioekin lotzen du Billikek nazionalismoa. Estatu-nazionalen biziraupenarekin, betikotzearekin, mantentzearekin. Eta hori da nazionalismo banala, bere teorizazioarekin egiten duen ekarpen nagusia. Hori da kontuan hartu behar dezuena, da oso argi gelditu behar dena. Izan ere, batetik kontuan hartu, globalizazioaren hazkundearekin esaten zen estatu-nazioak zentzu batean amiltzear zirela, amaitzear zirela, ia desagertzear zirela. Esaten da, estatu-nazioak dira txikiegiak globalizazioan eta handiegiak eguneroko arazoei erantzuteko. Hori da ematen den arrazoi bide nagusia. Baina ere, mapa honetan dakusago hau da gure realidadea, munduan estatu-nazioez banatuta dagoela. Estatu-nazioen banaketarekin ulertzen dago mundua. Hor daukazu salbuespen bat izan daitekela eskuinaldeko mapa horretan Antartidaren kasua. Antartida izan daiteke da aipatzen da estatu-nazioek bere lurralde zat erreklamatzen ez duten lurralde bakanetakoa. Orduan, estatu-nazioak profezia hori, naiz eta egia den garrantzia galdu dutela estatu-nazioek, profezia hori edo aurreikuspenari estatu-nazioak desagertzear zirela, gaur egun, 2019 urte honen amaieran, hori ukatzeko moduan gaude ezta. Orduan, hori ikusita, zergatik gertatzen da hau. Zergatik estatu-nazioetan ulertzen dugu mundua. Zergatik jendeak adibidez gerretan edo horrelako ekintzetan aberriagatik bere sakrifikatzeko borroka egiteko prest dago neurri handi batean. Horren atzean zerbait egon behar du. Mundu sistema hau usteko kontzientzia moduko bat egon behar du Billikek aipatzen duen moduan. Orduan, hori da funts azken finean. Baina zer esaten digute nazionalismo ikasketei buruzko abiapuntuzko ikasketek edo
teorizazioek, orain arteko teorizazioek, Biliken aurreko teorizazioek, nolabait esan nahi bada. Esaten dute, beraiek ikertzen dutena da, estatu nazioak sortu arteko prozesua nola gertatzen den. Hau da, nola sortzen den komunitate imaginatu bat, Benedict Andersonen hitzak edo esan moldea erabiltzen badegu. Adibidez hor daukazue Alemaniako kasua maparretan. 19. mendeko Alemaniaren bategite azkenean, ez? Edo hitz egin genezak ere Italiaren kasuan 19. mendean. Bale, estatu nazioak batu dira. Nolabait prozesu bat gertatu da, ez? Baina horren ondoren zergatik, nola mantentzen dira, nola daude jendearen adimenean, zer justifikatzen du estatu nazioetan mantentzea, zergatik dira natural. Hori da ez, azkenean Bilikek aipatzen duenez daude bere nazionalismo banalaren teorian, sinesmen batzuk daude, representazio batzuk, praktika batzuk, funtsezkoak direnak estatu nazioak mantentzeko. Eta banalak, klasean aipatu bezala, ez da adjektibo negatibo bat, da azkenean garrantziarik gabe diruditen partikula askok estatu nazioa biziberritzen eten gabelikatzen dutelako egunerokoan. Hori da nazionalismo banalaren teorizazioaren aragitzen nagusia. Bale, hor daukagu, orduan, nazionalismo banalak arreta jartzen die eguneroko partikulei, hurbilen daude nazionalismo formei. Ez hainbeste estatu nazioen nazio ekitaldi handienei, non sugarki banderak agertzen diren, edo nazionalismo adirazpen gogoangarriak dauden, baizik eta gehiago eguneroko gertaerei. Hori jartzen diarreta Bilikek nazionalismo banalarekin. Batez ere horren klasean aipatu bezala, horren aragitzea izan daiteke plazetan edo erakunde publikoetan garrantziari gabe printzipioz astintzen diren banderena. Edo politikari beren atzean daukaten bandera bat ere izan daiteke horren kasuan. Printzipioz garrantziari gabekoak diruditen keinoak, naturaltzat hartzen ditugunak, jakintzat emanak ere bai, baina hor daudela eta etengabe estatu nazioa elikatzen dutenak. Hori da nazionalismo banala. Orduan, batetik ez diogu garrantziak kendu behar estatu nazioen nazio ekitaldi handiei, etengabe aldizka da urten gutxinaka estatu nazioak eraberritzen baitituzte, dira nazionalismo agerpen batzuk funtsezkoa direnak, baina horietan ere Bilikek artikulan aipatzen duen moduan, horietan ere nazionalismo agerpen edo sugar horiek agertzeko behar dira azkenean eguneroko elikagai batzu dira, behar dira. Eta hori da nazionalismo banalak irudikatzen duena, eguneroko partikula horien garrantzia. Bale, nazionalismo haikoa gutxietxi egin hori da ere. Aipatzen dira, bai, nazionalismo agerpen edo deia erroiek, adirazpen horiek, ekitaldi handietakoak, baina eguneroko hori badirudi ez daukala garrantziarik, da garrantzi handia dauka. Egunero sartzen da estatu nazio herritarren kontzientzian. Banderak etengabeko oroitarazleak dira eta edabideen kasua, irakasgai honentza funtsezkoa, masa komunikazioa, edabidek nazioa, estatu nazioa kasu honetan, horretan zentratuko gara, nazioa natural egiten dute egunero. Eta horrek izugarrizko garrantzia dauka, izugarria. Edabideen kasuan, edabideetan estatu nazioa ohiko egina da. Zerbait natural, zerbait gurea den zerbait bezala, ez kontzienteki, zalantzan jarriko ez genuken zerbait da. Hori da nazionalismo anala planteatzen duena. Orduan, eguneroko bizitza ulertzen dugu nazio sorterriaren espazio gisa. Nazio sorterria, kaso honetan Bilikek aipatzen du ez da soilik habitat lekua, baizik eta psikologikoki habituz bada ere. Psikologian estatu nazioen baitan pentsatzen dugu eta hori edabidek lortzen dute. Edabideetan sortzen delako publiko bat gu nazional gisara eraikia dena. Hori enfatizatzen du Bilikek eta klasean azaldu bezala
hori bere bizikoa da. Goazen aurrera, hemen daukazuen diapositiba honetan daukazue, bai artikuluan eta bai klasean aipatu ditugun alderdiei dagokionez, edabidek nazionalismo banalaren inguruan egiten duten ekarpenaren funtsezko alderdiak edo. Hor daukazue batetik, nola edabidek mail online, kasu honetan mail onlineek nola home izeneko sekzio bat daukan, eta home hori etxea estatu nazioari lotuta dago. Ez dago aipatzen, ez dago lako aipatu beharrik. Jende guztiak daki etxea estatu nazioa dela. Eta garrantzia dutenak direla estatu nazioko albisteak. Eta horretan, gero daukazue eguraldiaren marka DXi funtsezkoa da. Zergatik irudikatzen dugu etengabe inkontzienteki estatu nazioaren lurraldetasuna. Eta hirugarren aspektua, hirugarren alderdia, hor daukazue la economía se frenó en el segundo trimestre. El mundoren titular hori, ezta? Horretan aipatzen da la economía se frenó en el segundo trimestre, ez da Espainia aipatzen, omititu egiten da, gero badak azpitituluan esaten da, baina funtsean ez da aipatzen titularrean deno dakigulako, edo deno jakin bar dagulako, ahazturaren bitartez esaten da, printzipioz denok publiko naturala jakin barko lukela ze ekonomiari buruz ari garen, estatu nazioaren ekonomiari buruz. Funtsezkoa dira partikula hauek. Orduan, printzipioz emango luke ahaztura horiek edo inkontzienteki ahazten diren gauza horiek ez daukatela inbeste garrantziarik, baina funtsezko garrantzia dute hitzarruntekin eginda ere, ahazturekin eginda ere, elipsiekin, omisioekin, partikula horiek edabideen bitartez albidetzen dutelako nazio-estatua, estatu-nazioa elikatzea etengabe natural egitea jendearen, gizartearen begietara. Eta hori, Bilikek aipatzen duen esaldi bat interesgarria dena ere, errutinazko erretorikak errepresio funtzio bat ere izango lukela. Hori aipatzen da artikuluan amaier aldera, hirugarren erenean bederen, aipatzen da azkenean errepresio moduko funtzio badaukala hizkuntzak edo erabiltzen den hizkuntzak, jendeara ematen delako bakarrik estatu nazioaren baitan pentsatzera beste moduko komunitateak edo identitate sentipenak erreprimitu edo linguistikoki erreprimitu edo baztertu egiten direlako. Funtsean, jende normalak edo irakurle arruntak, ikusentzule arruntak edabideetan pentsatu behar du, ohituta dago, ezita dago estatu nazioen baitan pentsatzera. Natural eginda daudelako, printzipioz naturalizatetik ez errez daukan sistema batean. Bale, orduan, hori kontuan hartu behar dezuena da, hemen azken diapositiba honetan daukazuena da, aste honetan online irakaskuntzan, edo printzipioz asteazkenetik hasi eta igandera bitartean dituzuen egitekoak urrengo astelenean berriz klase presentziala berrartu aurretik. Hor daukazue, lehen puntua izango litzateke, artikula irakurtzea, egelan daukazuen Michael Billiken gazteleazko artikula irakurtzea, eta zuen ustez, Billiken teoriaren gai funtsezkoenak nabarmentzea. Hau guztia foroan egitekoa da, edo foroan egiteko ekarpena da. Orduan, behin klasen landutakoa kontuan hartuta, eta artikulua nazionalismo banalaren sintesi moduko bat dela aintzat hartuta, eskatzen dizudana da teoriaren gai funtsezkoenak, zuentzat gai funtsezkoenak direnak aipatzea eta horiek arrazoitzea foroan, hasteko. Hori da lehen ekarpena izango litzatekena. Bigarren aspektua, galdera urrengo 3 galdera hauei erantzutea zatekeen. Zeintzu dira estatu nazioak betikotzeko Bilekek adierazitako bideak. Batetik, bigarrena, zeintzu dira errutinazko pentsamendu habitusak, inkontzienteak direnak.
Hau esan bezala artikuluaren azken erenean edo aurkituko duzue. Eta azkenik, nola gauzatzen da oroar hedabideen eragina nazionalismo banalean. Klasean landu dugu eta hemen ere artikulu honetan dituzue adibide gehiago, ezta? Eta azkenik, eztabaida piztea edo analizia piztea funtsezkoa den neurrian edo irakasgai honetan bideratzen den neurrian, bederen nazionalismo banalaz eztabaidatu eta horren gertuko adibideak ipintzea nahiko nuke foroan aste honetako online alderdian. Hori da eskatzen zaizuena. Ados zaudete teoriarekin, ez, mugak ikusten dizkiozue, arriskuak, kontuan izan bardezue esaten izuenan, Bilikek liburu hau argitaratu zuela 1985 nazionalismo banalaren liburua, artikulau 1988koa da, eta handik gerora, polemika sortu du kontzeptu honek, mugak, Espainiar estatuan behintzat berandu aplikatu zen, edo erabili zen teorizazioa, nahi dut eztabaidatzea edo foroan ikustea ze muga dauzkan, ze baliagarritasun, zer ekarpen uste dezu egiten duela, zer beldur sortzen dituen teoria honek, hori aipatzea, hori eztabaidatzea eta nazionalismo banalaren adibideak aipatzea ere bai. Izan daitezkenak gizarte hurbilekoak, zuek gogoan dituzuen adibideak, eta funtsean ere edabideetan aurkitzen direnak. Nahiko nuke edabideetan arreta jartzea, edo edabideetan arreta ematen dizkizueten gauzei arreta jartzea. Da hori izango litzateke guztia, hori foroan egin barrekoa eta honekin burutuko litzateke aste honetako online egitekoa. Eta horre guztiarekin datorren astera arte agur esaten dizuet. Ondo izan.